Por ello, hoy, en una acción conjunta entre colectivos de personas migradas y racializadas, redes y colectivos de apoyo mutuo, dormiremos en la calle en varias localidades de Euskal Herria, a la que invitamos a sumarse a cualquiera que entienda que el derecho a la no discriminación y a una acogida digna es un derecho básico de las administraciones han de garantizar. Kondairak ezagutu itzen jatorria ta esanaia ongietorri kanpotik datozen anaia rebak elkarria berazten geralako denok batera gaude bildutak salatzeko nolako jarrera egiten ari zen afrikarrei bai subsahariano jendia eta bai magrebiar jendia konparatuz batez ere nola beste harrera bat egin daiteke eta eskertzekoa da egiten ari den ukraniar herriari berrikoi harrera. Argi dago, erabakiak politiko hartu ezkero, posible dela bat, edo bestia. Eta gu nahi dugun, bigarren hau. Kantatzen errespetuz, ingurua ikusi eta ikasi, ondokoarekin bizi ez zita hazi, hasiera gogoan izan ikusteko helmuga, sustraietara itzultzeko ordua heldu da, ei, ingurua ikusi eta ikasi, ondokoarekin bizi ez zita hazi, hasiera gogoan izan ikusteko helmuga, sustraietara itzultzeko ordua heldu da, ei. Ba, hemen batu ingara 40 inguru lagun apur bete Euskal Herria mailan egindan ekintza bat bizitza duina eta etxe bizitzaren eskubidea aldarrikatuz. Nolabait gaur gaua pasatuko dugu hemen kalean eta sentidu gure dugu apur bete hori kalean bizi den jendea hurbiltasun hori erakutsi eta bueno, eskubide hori erreklamatu.